Gaixo. Aitak eta biok zainduko zaitugu. Tori. Ez duzu agurtu behar? Gaixo. Zure amaren aita da, zure aitona. Eta bera, Zelaida. Kaixo, lehengusina. Basatien familiatik zatoz? Lotxatzen nauzu. Zelai! Barkatu, bueltatu etxera. Zure helmugara heldu zara. Gaixo, inor badago? Kaixo, lehengusina. Pentsatu duzu nire aita izutuko zela? Tira, jarraitu niri. Zelai, arazo txiki bat dugu. Hartza, ez da ezer, mugitzeko esango dio. Hemen egingo dugula. Zuek dirua hartu? Guk zuaitzak bota? Diruak ez digu balio. Hori nire ama da. Bidea aurkitu duzu, orain argia bilatu behar duzu. Harrigarria. Itzali, ikusiko duzu. Nomaden argia. Uste duzu oian osoa desagertuko dela?